Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Nik ohiturei eutsiko diet taldia zelan daon, eta kasu honetan zelan etorri zaizuen paroia, eta ez dakit ze puntura arte nahi izango zenduan jarraitzea konpetitzen kontutan hartuta seguruenik denboraldiko partidurik onena ero onenetarikoa izan zala azkenengoa. Bueno, ba, taldea ondo dago, gogotsu, alai ere, azken finean uste dut ba, oraingo paroia ondo etorri zaigula, egia da ba, batzutan ondo etortzen da, beste batzutan gaizki, gauza da kejatzia ez, beti kejatuko gara, baino bueno, partidu ona egin genuen azkenekoa etxetik kanpo, puntu baliotsu bat lortuz, hortik aurrera ba, pixka bat deskonektatzeko edo mentalki deskantsatzeko erabili dugu paroia, lanian segi dugu ere, eta oraingo partidua prestatzeko ba, lan saio asko izan ditugu, oraindik hiru geatzen zaizkigu, uste dut ondo etorri zaigula, eta taldea ondo dago, ez? Jakinda ba, asteak daramazkigula ba, garaipenik gabe, baino mentalki oso indartsu, gogotsu eta iganderako prest. Azken aldi honetan, bueno, partidu ona jokatzen ari zarie, baina garaipenak ez dira heltzen. Eta azkenean garaipenak behar dira helburuak lortzeko. Ez dakit urduritasun puntu bat nabaritzen baduzu taldean. Ez, argi daukagu zein dan helburua, argi daukagu helburua denborarekin lortzen dela, oraindik abendun sartu berri gara, lehengo urtean ere ba, esperientzia daukagu, lehengo urtean, momentu honetan ere oso berdintsu ginen, eta gero, urtarriletik aurrera, eta bigarren itzulia oso ona egin genuen, uste dugu bide berdinen gaudela, azkenian ba bai, ez da urduritasuna, baizik eta batzutan igual momentu batzuetan, antsietate hori ba, garaipena ez dalako iristen, ez? Baino argi daukagu zerrek emango digun garaipena, zerrek gerturatuko digun, garaipena bat lortzea, dala egunerokotasun hori, dala partiduak lehiatzen ari garen moduan, ikusten ari naizen taldea da ikusi nahi duten taldea, ikusi nahi dugun Eibar, eta horrek gerturatuko digu aurrerantzean, garaipena hori lortzea, eta zergatik ez igandean. Beste Eibar bat ikusiko banu, bai urduritasuna sentituko nuke, edo jokalariak hala sentituko zuten, baino, denbora damakigu lanean, ez aurten, baizik eta lehen urtean, baizik eta orain dela 2 urte, ohituta gaude, horrela bizitzea, eta oso garrantzitsua da fuerte mantentzea, ze azken finean, fuerte mantentzen dana lortuko du beko helburu hori. Ze falta zaio taldeari garaipen hori lortzen, bueno, garaipen horiek, baina lehenengoa behintzat, lortzeko, ez dakit bakarrik taldearen kontua bada, aurkarixak hobeak badira maila igo bada aurten eta beraz zailagoa bada garaipenak lortzea, ze falta da? Ba, bueno, a ber, maila urtero, handitu egiten da, ez? Klasifikazioa bakarrik bideratu behar da, talde asko daude ba, puntu dexenterekin, eta hori argi dago, partidu guztik, lehiatuak dira ere. Eta gure kasuan ze falta zaigun? Ba, pixkat, analizatzen, adibidez lehenengo bi partiduak garaipena lortu genuen, bai Betisen aurka eta bai Valentziaren aurka, baino joko ereduan ikusita ez ziran partidu oso onak izan, eta garaipena lortu genuen. Zergatik? Ba, orain dela gutxi ere begiratu genuen. Betisen aurka uste dut bota genituela 4 tiro, 4 horietatik bi porterira eta 2 gol. Valentziaren aurka ere, uste dut 6 tiro, 3 porterira eta 2 gol. Eta hortik aurrera eduki ditugu partido dexente, nun bota ditugu 8, 10, 12 eta 15 tiro. Bai Tenerife, bai Depor, bai Madrid Club de Futbol, kanpoan. Orduan, pixka bat izaten ari da efektibitatea falta, ez? Argi daukagu, gu emaitza positibo batetik, gertu egoteko edo garaipen batetik gertu egoteko defentsiboki. Ondo egon bar garela, ezin ditugula opariak edo hutsak egin, eta hortik aurrera dazkagun aukerak sartu. Uste dut bidean gaudela, gehien bat etxeko partidotan, ez? Uste dut Deporren aurka gehiago merezi izan genula, Tenerifeen aurkako berdinketa bai da egokia, baina bueno, pixka bat hobeagoak ere uste dut izan ginela, eta Atletiken aurka ez genuen merezi porrota, uste dut Atletik baino hobeagoa izan ginela fase askotan, baina azkenean futbola detaileak dira, eta detaile horietan eta azkenean talde handiak direnak badakate jokalari desekilibrantegoak nun partido paretsu batean erabaki dezaketela partidoa. Guria talde lana da, talde guztia behar dugu, porteritik hasita aurrelaria segita, eta lehengoan kapaza izan baldin baginen Atletico Madrilen zelaian puntu bat lapurtzeaz, kapaza gara edozein aurkariari mina egiteko ere. Bueno, Eibarrek derbiren bat irabazi du, baina zuk oraindik estrenatu barik zaude, suposatzen dut, gogo gehien dakana zu zarela. Bai, azkenen arantza hor dago, ez? Uste dut lehen urtean lau derbiak galdu genituen, aurtengo lehenengoa ere, uste dut geroz eta gertuago gaudela, lehen urtean Zubietan kosta zitzaigun, Lezaman ere, baina lehen urtean bai Realaren aurka eta bai Atletiken aurka, eta denboraldi hontako partidua ere, partidu oso onak egin ditugu Ipuruan derbietan, ez? Konbentzituta gaude igandean ere beste partidu on bat egingo dugula, eta geroz eta gertuago gaudela, eta igandean posibilitate asko dazkagula gure alde erortzeko, ez? Hortik aurrera beste partidu bat da, berezia bai, derbia dalako, eta gehien bat niretzako ere, andoaindarra, gipuzkoarra, euskalduna, derbi bat, etxean, hiru entrenatzaile euskaldun bakarrik Liga F-en, hiru talde euskaldun Liga F-en, eta ni naiz sortea dakatena, euskalduna izan da, euskal talde bat entrenatzeko, así que ilusio handiz, aprobetxatuz, ez dakizu noiz izango duzun berriro horrelako aukera bat, así que igandean aprobetxatu nahi dugu. Bueno, orduan, apur bat dena nahasten da hor, ez? Zuk esandako ilusioa, garaipen beharra taldearena, derbia, baina bueno, aurrean aurkari zaila. Bai, beharra dakagu bi taldeak, ez? Gu, ze leheneko galderari pixka bat harira ere bai, lasai gaude, baina egia da, puntuen beharra dakagula, ez? Taldea ondo dago lanean, bai, ondo ari da lehiatzen, bai, baino puntuak behar dituzu motxilara batzen segi, ze bestela, zaila izango da, ez? Baina Realak ere beharra dauka. Oraintxe bertan laugarrengo postuan dago, gu bera bei da ari gara, baino beraiek gora bei da, eta ez baldin badute irabazten, edozein emaitza beraientzako txarra izango da, ze hor goran segi nahiko dute. Hortik aurrera partido oso zaila, ze Reala talde ona da, jokalari honekin, badakigu ze nolako maila daukan, baina beraiek argi edukiko dute, nora datozen eta gauza asko egin beharko dituztela ondo, garaipena lortu nahi baldin badute. Bueno, komentatu duzu partidu askotan, kalitatea, ero jokalarien kalitatea erabakitzen duela, Realak badaka, desente, entrenatzaile ona dauka ere, modu askotan jokatzeko, ero jokatzen ikasten ari da, zelan irabazten zaio Real honi, ze egin behar duzu, ero zein da, ez dakit, puntu ahulen bat be edukiko dau, zein da, non eragin behar duzue? Bai, lehen urtean Realari kostatu zitzaion Ipuruan, egia da aurten entrenatzaile berria daukala, entrenatzaile hori ez datorri honea, zortzigarren postuan ibiltzeko eta lehiatzeko, ze lehen urtean azken finean oso gertu geratu ginen, beraiek zortzigarren eta gu 10garren, honera etorri da taldea daukan tokian, edukitzeko, baino entrenatzaile hori lehen urtean ere gaizki pasa zuen hemen, gogoratu dezala, zer nolako partidua planteatu genion, eta azkenean 0-0 bukatu genuen, eta gogoratzen naiz azkeneko jokaldi hori, naizela sartuko orain. horretan, baino ia garaipena lortu genuela, ez? Badakigu ze nolako partidua egin behar dugun, baino beraiek ere argi dakate ze partidu egin beharko duten, zeo ze ona atera nahi baldin bada dute. Ba, ikusiko dugu, a ber joko motza erabiltzen duten edo zuzenagoak diran, a ber agresiboak diran presioan edo pixkat gehiago itxaroten duten, eta bai da talde bat nun registro desberdinak ditu, oraintxe bertan laugarren sailkapenean, entrenadore berri bat beti behar du denbora bat, lehenengo bi jardunalditan kosta zitzaien, baina orain bai daude hor garaipenak lortzen, baina bueno, azken partiduak ere nahiko igualtxuak izan du dira, 0-1 irabazi dute Deporren etxean, Madrid Club de Futbolen aurka berdinketa bat etxean, Atletico Madrilen aurka 1-0 galdu zuten, bai daude pixkat Betis kenduta, partidu hori bai borobil irabazi zutela, partidu berdintsuak izaten ari dira behaienak, eta partidu berdintsu bat ikusiko dugu igandean seguraski. Bueno, pues yo quería saber cómo está el equipo después de que han sido unas semanas bastante difíciles sin sumar de 3 en 3. ¿Cómo afrontan el partido del domingo? Bueno, el equipo está tranquilo, el equipo está alegre también. Al final, en este parón FIFA, pues bueno, nos ha servido un poquito para desconectar mentalmente, pa quitarnos esa presión, ansiedad de la competición, para poder seguir trabajando y preparar de la mejor manera el partido del domingo, ¿no? Hemos tenido muchas sesiones para preparar, todavía nos quedan 3 y nos está costando ganar, no está llegando la victoria, pero estamos tranquilas, ¿no? Conscientes de que queda mucho, de que el año pasado ya vivimos esta experiencia, que por estas fechas estábamos en una situación muy similar. A partir de enero, en la segunda vuelta, el equipo creció mucho, obtuvo resultados y somos conscientes de que estamos en el camino adecuado para conseguir esa victoria o esos puntos, ¿no? Hicimos muy buen partido también en la última jornada, robando un punto al Atlético de Madrid en su campo, que pocos equipos lo van a conseguir esta temporada. Entonces, bueno, con la tranquilidad, pero con la responsabilidad también de que el domingo tenemos una nueva oportunidad y de que también tenemos necesidad de conseguir puntos o de ganar, y estamos preparadas para afrontar el partido del domingo. Decías también en euskera que estabas viendo al Eibar que querías ver y que por esa parte también estabas tranquilo. Sí, al final es, si un entrenador no ve en el campo lo que quiere reflejar, pues ahí es donde te tienes que preocupar, ¿no? Estamos viendo el Eibar que queremos ver, el Eibar que hemos visto en temporadas anteriores, el Eibar que ha cumplido los objetivos y ese es el camino, ¿no? Estamos compitiendo bien, sobre todo los últimos partidos en casa, estamos viendo un equipo que está siendo agresivo en bloque alto, que cuando se junta también se está juntando bien, que cuando tiene opciones de transitar intenta hacer daño y que cuando tiene que tener ataques más organizados también los está dominando, ¿no? A partir de ahí es fútbol y los resultados o las victorias no están llegando como nos gustaría. Sí creemos que igual nos merecemos algún punto más de lo que tenemos, pero también otras veces consigues puntos sin hacer buenos partidos. Por ejemplo, las dos primeras jornadas a nivel de modelo de juego no fue el Eibar que nos gustaría ver, pero nos da 6 puntos, así que ojalá el domingo veamos un Eibar de esos. Y ha habido partidos pues, como el Depor, como el Tenerife en casa, contra el propio Athletic, donde creemos que hemos merecido más y no ha llegado la victoria. Pero el camino que queremos llevar es el que estamos llevando y el adecuado para cumplir los objetivos a final de temporada. Un partido muy importante el domingo, por tanto, no solo por la necesidad de puntuar, sino porque también es un derbi y eso siempre es especial. Sí, los derbis siempre son especiales y en mi caso particularmente muy especial, ¿no? Al final un andoaindarra, un guipuzcoano, un euskaldun, entrenando a un equipo euskaldun delante de un derbi. Tengo mucha suerte, ¿no? Solo hay 3 entrenadores vascos en la Liga F y solo hay 3 equipos vascos en la Liga F. Y yo soy el único que puedo decir que soy vasco y entreno a un equipo vasco, así que muy contento por esa parte. A partir de ahí los derbis son especiales, pero es un partido más donde hay 3 puntos en juego y es un partido que tenemos ambos equipos necesidad. Nosotras porque estamos mirando abajo y sumar 3 puntos pues sería una jornada muy buena para nosotras, y ellas porque están cuartas y querrán seguir mirando para arriba. Para ellas todo lo que no sea ganar en Ipurúa seguro que es un mal resultado. Nosotras en cambio vamos a empezar con el 0-0, que ya es bueno para nosotros. Incluso voy más allá, para ti es todavía más importante teniendo en cuenta que no has ganado ningún derbi todavía, ¿no? Como entrenador del Eibar. Así es, el año pasado 4 derbis, 4 derrotas. Este año ya hemos tenido uno contra el Athletic y también lo perdemos en el minuto 92. Creo que cada vez estamos más cerca. Sí es verdad que el año pasado en Zubieta nos costó, en Lezama diría que también, pero que hicimos 2 muy buenos partidos aquí en casa contra ambos equipos, que este año también hemos hecho un buen partido contra el Athletic y estoy convencido que el domingo vamos a volver a hacer otro buen partido, ¿no? Ya tuvimos una experiencia en pretemporada en la Euskal Herriko Copa en Zarautz, donde creo que el equipo hizo las cosas muy bien, nos adelantamos 0-1 en el marcador, tuvimos para meter el 0-2 y a partir de ahí ellas en 10 minutos le dieron la vuelta al marcador. Nos conocemos bien, ellas nos conocen, nosotras a ellas, nos tenemos muy analizados, tenemos el plan de partido claro, ellas seguramente que también. Vamos a ver un bonito partido, vamos a ver un partido competido, ojalá caiga ya cara para nuestro lado, que las dos aficiones lo disfruten, que es un día bonito para el fútbol guipuzcoano, para el fútbol femenino, y a partir de ahí, pues a ver si nosotras, cuando nos toque jugar los derbis de vuelta, a ver si se animan también a abrir sus estadios, porque siempre escucho que es un lujo jugar en Ipurúa y qué suerte y qué bonito y tal. A nosotras también nos gustaría disfrutar de esos escenarios y de esas experiencias cuando vengan los partidos de vuelta. Tanto ánimo desde aquí a la Real Sociedad y al Athletic Club a que valoren abrir tanto el Real Arena como San Mamés para cuando el Eibar le toque jugar allí. Ya para terminar, bueno, decías que era un partido que estaba muy analizado, tanto vosotras a ellas como ellas a vosotras. ¿Qué hay que hacer para ganar a la Real o para empatar por lo menos? Bueno, a ver, tenemos claro que la Real Sociedad es un equipo muy completo, que domina distintos registros, que tiene distintas jugadoras para hacer distintos planteamientos. A nivel de sistema, pues bueno, comparando con ese partido de pretemporada sí ha cambiado, pero esas jugadoras son muy dinámicas y te pueden ocupar distintos espacios generando distintas superioridades, ¿no? El Eibar sabemos a qué juega, el Eibar tenemos claro que a nivel defensivo tenemos que estar bien, que tenemos que ser agresivas, que tenemos que conceder poco y ser muy fiables y sólidas cuando defendamos nuestra área y a partir de ahí aprovechar nuestras oportunidades, ¿no? Yo creo que va a ser más clave a ver a qué quieren venir ellas, ¿no? Si quieren tomar riesgos desde los inicios, si quieren ser más directas a última línea, si quieren buscar más ataques organizados o si no más transiciones y profundidad. Nosotras tenemos claro qué es lo que vamos a hacer y lo que tenemos claro es que tenemos que estar a un registro muy, muy alto para conseguir un resultado positivo, pero que ellas también van a tener que hacer muchas cosas bien si quieren llevarse algo de aquí de Ipurúa.